Egunon, eguerdion ja. Eguerdion da eskerrik asko. Eskerrik asko gurekin bat egitearren gaurkoan, hemen Arantzasun. Eskerrik asko bertaratu sarien guztioi. Beste batzuk ere bertaratzeko asmoa agertu zuten arren, azken uneko kontuak diala eta askoz gehiagorik esan gabe, hobeto euren burua eta ingurukoena zaintzea. Eta eskerrik asko baita ere, gaurkoan, arrazoi diferentengatik Arantzasun gurekin, ezin dutenak egon. Batzuk lan kontua diala eta, lanean edialako, eta beste batzuk, benetako lana izan da, zaintza lanetan ere, geratu behar izan dialako. Ordezkaritza zabal eta anitza gaude gaur Arantzasun. Eta hori gauza erra da. Eta gainera garrantzitsua. Gutariko bakoitza aktibo bat gara. Eta aktibo bat gara gainera etorkizun politikoa erabakitzea posible egiteko bide horretan. Herritarrontzat erabakitzeko eskubidea gai garrantzitsua dela eta aurrera pausuak emateko garaia dela, adierazpenak berak jaso duen babes zabal eta anitzak adierazten du. Eta hain zuzen, aurrera pausu horiek emateko eta gure etorkizuna erabakitzeko prozesu bat lantzeko, adosteko eta sustatzeko hemen gauden guztiok gutariko bakoitza gara aktibo bat. Gure eskuk duela 8 urtetik konpromiso sendoa du erabakitzeko eskubidea gauzatzeko. Baina aurrera egin ahal izateko arlo eta espazio guztietatik bultzatzea beharrezkoa izango da. Eta horretan, barriro diot, hemen ofizio eta lanbide eta barreko diferenteetako jendea egonda eta zorionez adin desberdinetakoak baita ere, guzti hoiek, gu guztiok gara aktibo bide hontan. Eta aurrera begira zer? Begira, gure eskun, sinestuta gaude gure etorkizuna, erreferendun bidez erabakitzea posible egiteko momentua dela. Eta horretarako, indarrak eta atxikimenduak batzen gabiltza. Erabakitzeko marko legal bat eskatzen gabiltza. Bidea, herritarrok, eragileok eta erakundeok elkarrekin egitea nahi dugu. Baina aldi berean, badakigu, jakin ere, eskubideak ekinez lortzen direla. Eta erabakitzeko eskubidea gauzatuaz gure egingo dugula. Beraz, guk aurrera egingo dugu. Eta hortarako bakarrik, zuek ere adi egon zaitezten, gaurkoaz aparte, aurki izango dugun urte berriak, izango ditu mugarri interesgarri asko. Eta aurrena, urtarrilaren 29an egingo duguna. Katalanekin batera, 400 mendi argiztatzera goaz. Elkar tasunetik, elkar lanera jauzi egingo dugu. Bi herri eta aldarri bera. Bai barrura begira, naiz kanpora begira, urtarrilaren 29an izango da, mugarri hori. Ez da bakarra izango, horrek bere lanketa beharko du, baina uztailaren 2an, Pirineoetan alkarri ikusiko du. Pirineoetara igotzeko zerean gaudenok, edo zaudetenok. Besteok ere, herrietan izango dugu zeregina. Azken batean uztailaren 2a ere, horren adierazle eta erakusleiu izatea nahi dugulako. Beraz, esaten ari nintzan moduan, guk aurrera egingo dugu bide hori jorratzen.
Azki ondo ezagutzen gaituzue. Herri bat gara, herritarron garaia da, eta erabaki nahi dugu. Herri gisa jokatzeko garaia da. Herri gisa. Eta burujabetzarako bidean, urratsak emateko garaia da. Eta horretarako, denok gara beharrezkoak. Denok gara beharrezkoak, eta denok elkarlanean jorratu dezagun bide hori. Eskerrik asko. Erabakian gara. Gure bizitzen jabe izan nahi dugu. Gure bizitzak berreskuratu nahi ditugu. Gure bizitzak eta gure etorkizuna gure esku. Aurrez aurre ditugun erronkei eusteko unea da. Ez diogu krisi klimatikoari behar bezala erantzungo, goi gailurrez gailur, neurri eraginkorrak hartzeari uko egiten badiogu. Ez diogu osasun krisiari behar bezala erantzungo, mundu mailako erantzun bat emateko gai ezpagara. Ez diogu krisi sistematikoari behar bezala erantzungo, ezpadugu sistema denon bizitzetara egokitzen. Bistanda, erronka globalek mundu mailako neurriak eskatzen dituztela, baina sinestuta gaude tokian tokiko erantzunen eskutik etorri behar direla. Gertuko buru jabetzatik, herri kohesioa bermatzen duen buru jabetzatik jarduteko garaia da. Krisien eta ziurgabetasunaren aurrean, batzuek, jarrera autoritarioetan topatzen dute ziurtasuna. Ustezko etsaiak baztertuz bilatzen dute babesa. Guk ez dugu norabide hori hartu nahi. Inork gure izenean agintzeak baino, gure bizitzen jabe izateak ematen digu guri ziurtasuna. Eta buru jabe izatea, aurrez aurre ditugun eraldaketa eta erronkei eustea da. Gertatzen zaigunaren gaineko erantzunkizuna, beste inoren eskuetan ez uztea. Inplikatzea, konprometitzea eta erabakitzea. Gure herriak behin eta berriz egin du. Jostun eta artisau izan gara. Zubigile eta katebegi. Herri gisa, jakin dugu oztopoen aurrean erresilentziaz jokatzen. Txarrenari onena ateratzen. 60ko hamarkadako loraldian bezala, tresna burujabeak sortuz, garai ilunenetan ere loratzeko gai izan gara. Herri bat gara, eta herri gisa, gure etorkizun politikoa gure esku nahi dugu. Gehiengo zabal bat osatzen dugu. 10 euskal herritarretatik 7 gara. Baina 10etik 10rentzako proposamena da gurea. Erabakitzeak egiten gaituelako nor. Eta elkarrekin erabakitzeak herri. Euskal herritar gehienok ez dugu indarrean dagoen marko juridiko politikoa berresteko edo aldatzeko aukerarik izan. Guk ez dugu aukeratu 3 eremu administratiboetan eta 2 estatuetan banatuta bizitzea. Ezin dugu halako erabakiak beste inoren eskuetan egotea onartu. Guk geuk hartu behar ditugu, gure esku behar ditugu. Herriari hitza emateko garaia da, edo behar bada, herritarrok hitza hartzekoa. Euskal herritarrok gure erakunde politikoak, gure estatus politikoa eta autogobernu maila, eta gure lurraldeen arteko harremanak zuzenean mugarik gabe eta libre erabakitzeko eskubidea dugu. Munduko nazio guztiek bezala, gure etorkizuna autodeterminatzeko eskubidea dugu. Honen bestez, erabakitzeko tresnak behar ditugu herritarron eskura. Besteak beste,
erreferendumak. Buru jabetzarako bidean jauzi bat egitea gure esku dago. Gu guztion esku dago. Sinistu dezagun. Esku guztiak norabide berean jartzeko unea da. Eragile, erakunde eta herritarrok elkarrekin egin behar dugu bidea. Denok baitugu tokia bide horretan. Eta norberak bakarrik bete baitezake berea. Gure etorkizuna erabakitzeko prozesu bat lantzeko, adosteko eta sustatzeko beharra aldarrikatzen dugu. Gaur Arantzasun bildu garen herritarrok norberak bere alorretik gure alea jartzeko konpromisoa erakutsi nahi dugu eta era berean erronka honi eusteko dei egin nahi diogu gizarte osoari. Eragilei dei egiten diegu norabide honetan inplikatu daitezen. Erakundei herritarron borondatea aintzat hartuz, erabakitzeko eskubidea instituzionalizatu eta lege bilakatzeko konpromisoa har dezaten. Eta herritar guztiei dei egiten diegu herri gogoa errealitate bilakatzeko lan egin dezaten, lan egin dezagun. Izan gaitezen berriz ere, jostun eta artisau, zubigile eta kate begi. Joka dezagun buru jabe, inplikatuz eta konprometituz. Erabakian gara, bidean gaude. Arantzasun 2021 urteko abenduaren 18.